3 urtekoekin konparatuta behintzat. Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiaren gobernantza diputatua eta bozeramailea, ongi etorri Euskal Telebistara, egunon. Eskerrik asko, egunon danoi. Euskal Alderdi Jeltzalea botoen ehuneko 36,3 lortuko luke, inkesta honen arabera, horrek esan nahi du orain 3 urte baino, 4-10 gehiago liratekeela, zein da lehenengo balorazioen inguruan? Balorazioa da, Gipuzkoari begira argi dagoela lurraldea abertzalea dela, eta bigarrenik ere lehia bizia dagoela, leheno aipatzen zen bezala, bi alderdi abertzaren artean, baina ez da ezer berria, alegia oso gertu ibili izan gara beti bai EH Bildu eta bai Eusko Alderdi Jeltzalea, eta zentzu horretan gogoan izan 2011 urtean EH Bilduk edo Bilduk orduan irabazi zituela hauteskundeak eta gainera nabarmeneko alde batekin. Beraz, ohikoa da Gipuzkoan eta hor nik uste urtebete gelditzen zaigula oraindik aurretik lan asko daukagu egiteko, zer horrek aipatu duzu Iban, izan dugu izurritea, izan dugu eta jarraitzen dugu izaten Ukrainiako inbasioa eta horren ondorioak, eta orduan lan asko daukagu esku arten, hemendik urtebetea begira eta horretan zentratu beharra daukagu. Urtebeten gauzak asko aldatu daitezke. Alderdi positiboan Eusko Alderdi Jeltzalea jartzen du goranzko joerari eusten diola, azken urteetan ikusi goranzko joera hori, abertzaletasuna indartzen ari dela, baina Eusko Alderdi Jeltzaleen kasuan ere goranzko joera hori. Bai, goranzko joera bat dauka eta hori gure ikuspegitik ere positiboa da, izan ere agintean zaudenean gobernu bat zuzentzen ari zeranean edo burutzen ari zeranean jakinda zendolako krisia bizi izan dugun eta bizitzen jarraitzen dugun nabarmen izurritearen ondorioz, horrelako izurrite batek, horrelako krisi batek beti eragiten dio gobernuan dagoenari, beti eragiten dio. Eta ikusita jendeak konfiantza daukala gugan, alegia jendeak segurtasunari edo ematen diola botoa edo bentsa konfiantza EAJ-ari adierazten diola, nik uste hori ere berri ona dela. Jakin badakigu, agintean egoteak, lehen osan dizudan bezala, desgaste bat sortzen dula, baina aldi beran ikusten dugu ulertu dela egin den kudeaketa eta babestu egiten dela egiten den kudeaketa, beraz gure ikuspegitik ere berri ona da, baina hau ez da bukatu eta oraindik lan asko daukagu egiteko. Kezken alorren ala ere, 4-10 hobetzen da EAJaren prospekzioa edo boto asmoa zentzu honetan, Euskal Herria Bildurena 2 puntu hobetzen da, hori zenolako kezka da? Oso gertu dauzkagu. Oso gertu dauzkagu Gipuzkoan eta hori noski kezka iturri bada, baina berriro ere esango dizut eta ez naiz aspertuko, urtebete daukagu aurretik eta elkarrekin egin beharko dugu arraun egoera honi aurre egiteko. Pello Otxandianok iradokitzen zuen atzo bertan, ez? 2 puntu inguruko aldea, biterdiko da momentu honetan, EITB Fokusen arabera, EAJ eta EH Bilduren artean, irautzeko nahikoa, egoera irautzeko adinako esparru bat erakusten horrekin bazatoz zuek ere gerta litekela. Noski arriskua badago eta bertan dauzkagu eta aurre hartzea posiblea da noski, baina kanpainak egiteko garaia da, beste era batera esan da, urtebete falta, baina kanpainari egiteko garaia da. Ez da kanpaina egiteko garaia. Nik uste oraindik ere gauza asko daukagula esku artean, izurritea oraindik ez da bukatu, naiz eta egoera asko zobea da, eta egia da normalkuntza batera edo iritsi gehala eta jendea beste poz batekin bizi da, oporra ditugula ester, eguraldi ona daukagu, baina oraindik ere krisiak hor jarraitzen du, naiz eta datu makroak Gipuzkoan onak izan, alegia ekonomiak sendo eusten dio egoerari, gure enpresak sendo daude, ondo kapitalizatuta daude, salmentak oso ondo doaz Gipuzkoan, 2019 urtearekin alderatuta, oraindik ere hobeto, langabezia tasa 7%koa daukagu Eustaten arabera, baina horri eutsi egin behar diogu eta egonkortu egin behar dugu egoera hori. Beraz, lan asko daukagu egiteko, kanpaina egiteko momentua dela, etzaten eri iruditzen, denbora asko gelditzen da eta zentratu behar dugu gure lana horretan. Eta gainera momentu honetan, lehen osaten nuena, nik uste elkarren beharra daukagula alderdi politiko guztiok, eta hori dela, hain justu, herritarrei azaldu behar dieguna, alegia elkarrekin egoera honi buelta emateko prest gaudela eta horretarako borondatea daukagula. Hori da nik uste egin dezakegun ekarpenik onena. Hauteskunde aurre batean ez da momenturik onena izan, esan dute bakoitza bere mezuak besteen bereizten saiatzen delako, ez da? Noski, zailtasuna daude, eta nik hori ezin detukatu inola ere ez, eta gainera bakoitza bere perfil propioa dauka, eta bere kultura politiko propioa dauka, eta herritarrak ezagutzen gaituzte, badakite zein dan EH Bilduren kultura politikoa, badakite zein dan EAJaren kultura politikoa, baina edozein kasutan momentu honetan elkarren beharra daukagu inoiz baino gehiago. Gipuzkoako Foru Aldundian adibidez, horretan gaude murgilduta azkeneko urtetan,
hain zuzen ere, azterketa bat egin genuelako egoera politikoarena eta kultura politikoaren ingurukoa, eta ikusten genuen sekulako arrakala zegoela erakunden eta herritarren artean. Eta hori, orain, izurritaren ondorioz, haunditu eginda. Distantzia ikaragarria dago, ez dago konfiantzarik herritarren aldetik erakunde hongan. Beraz, horri buelta emateko beharrezkoak ditugulako, eta konfiantza hori beharrezkoa dalako, etorkizuneko erronkei ondo erantzun ahal izateko, lanketa sendo bat egiten ari gera, gainontzeko erakundeekin, herritarrekin, herritar antolatuekin, gainontzeko alderdi politikoekin, eta orain ez da hori bertan bera usteko momentua, ez da gutxiago ere, hori sendotzeko momentua da. Zailtasunak edukiko ditugu, baina bai azpimarratu nahi dut, hori ez dela Gipuzkoako Foru Aldundiaren borondatea bakarrik, alegia guk gainontzekoekin lan egin nahi dugu eta bide horretan gabiltza eta oso emaitza onak ematen ari da lanketa hori, lankidetzazko gobernantza ez, askotan esaren da, hori zer da? Fruitu onak ematen ari den zerbait da. Proiektu estrategikoak abian jarri ditugu ez, etorkizuneko erronkak lurraldeak dituenak identifikatu, esperimentatu, hori dana martxan jarri eta hori egin dugu gainontzekoei esker eta aitortu behar dut ere, gainontzeko alderdi politikoek ere, eskuzabaltasunez jokatzen, edo gainontzeko alderdi politikoak eskuzabaltasunez jokatzen ari direla momentu. 3 urtetik hona lehentasunak asko aldatu dira eta ondorioz hauteskunde programak asko aldatuko dira, hurrengo hauteskundetara begira? Hauteskunde programak oraindik josten edo ez dira hasi alderdi politikoak. Ni ez naiz alderdi politiko bateko bozemalea, erakunde baten bozemalea naiz, eta bai zentzu horretan esango dizudana da, legealdia hasi genuenean jarri genituela lehentasun batzuk mahai gainen, eta batipatzean ekonomia eta batipatzan gizarte babesa, eta izurriteak estanda egin zuenean, hain justu bi horiek ziren sendotu genituenak. Azterketa bat egin genuen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren egitasmoen artean, aurrekontuetan zertzegoen jasota, eta lehentasunak ezarri genituen, eta berriro ere hoiek biak izan zian. Ekonomia eta gizarte babesa. Beraz, berrantolaketa bat egin genuen, proiektu estrategikoak sendotu egin genituen, horiek direlako gure lurraldea jarriko dutenak etorkizunari begira eta ekonomiari eta gizarteari ekarpena egingo diotenak, azterketa horretara edo analisi horretara ez gera bakarrik iritsi, alegia lankidetzazko gobernantzan oinarrituta, gainontzeko erakunde, enpresa, gizartea antolatuarekin egindako hausnarketa baten ondorio dira, eta gu benetan bide horri ekingo diogu argi daukagu, eta ez da Gipuzkoako Foru Aldundiaren hausnarketa bakarrik, ze atzo bertan ere plenario bat eduki genuen udal etorkizunareik izena, hain justu udaletan ere horrelako planteamenduak egiten ari direlako eta nahi genuelako, nahi degulako sinergiak sortu udal eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren artean. Argi daukagulako elkarrekin egin behar degula arraun, lehen osaten zuen bezala, guk bakarrik ez daukalako gaitasunik egoera honi aurre egiteko. Guk bakarrik ez naiz ari Gipuzkoako Foru Aldundiaz bakarrik, ari naiz udaletaz, ari naiz jaurlaritzaz, ari naiz ONG-taz, elkarteetaz, eta danok elkarrekin egin behar diogu aurre egoera honi, eta zorionez bide honetik goaz. Berriz ere ITV Fokusera etorrita oso zaila izaten da, ITV Fokusek asmatzen ez duen ere oso gertu, egoten da asmatzetik, prospekzioak egitea, hautagai konkretuen izenik eduki gabe, ez? Ez da izentzu honetan laguntzerik baute daukazun, zein izango zen Euskal Herria Jeltzalearen hautagaia baute dakizuen dagoeneko? Ez, prozesu hori irailan irikiko da eta orduan erabakiko du alderdiak zein izango diran hautagaiak bai batzar nagusietarako, bai udaletako ere, baina hain justu erabaki hori hartu da eskuartean lan asko daukagulako oraindik egiteko eta hori da lehentasuna. Zuri jende asko behiratzen dizu Mendoza Andrea hautagai izateko. Eta beste batzuei ere, zorionez alderdi honek, Eusko Alderdi Jeltzaleak jende asko dauka ondo prestatua erronka horri aurre egiteko. Hor badago erronka bat, Olano jaunaren bueltan, bere ezagutza maila uneko 77koa delako, eta bere gestioaren balorazia ITV Fokusen arabera 5 erdikoa delako, 10ko eskala batean, 5 erdi puntukoa. Aldatzak izan ditzake bere arriskuak? Noski egia da, diputatu nagusiak Markel Olanok langa oso altu utzi duela, eta ezagutza maila hori nik ustet apartekoa dela, zerbait azpimarratu beharko banu Markel Olanoen aldetik izango litzateke bere zintzotasuna, zenolako zintzoa dan eta ze eskuzabala dan, eta etorkizuna eraikiz elkarlan hori da benetan bere marka esango nuke, eta beraz langa oso altu utzi du, eta atzetik etorriko denak langa oso altu edukiko du, eta arraunka horri eutsi beharko dio. Eta atzetik etorriko dena emakume izango da. Hori alderdiak erabakiko du.
Gobernantze aliantzen bidea ere jorratu beharra egongo da, soziologia asko aldatzen ez badin bada bintzat, gehiengo osorik ez delako izango alderdi bakar baten bueltan. Alderdi sozialista izango da arbitro, atzo Andueza jaunak esan zen, gu arbitro izango gara. Ez dakitala izango dan, hori herritarrek erabaki beharko dute, baina egia da momentu honetan erakundeetan lankidetza beharko dela modu batean edo bestean. Gobernuan egon edo oposizioan egon, alderdi politiko guztiek elkarren beharra izango dute eta hori gainera eskatuko digute herritarrek, beraz bidea horixe da. Elkarren beharra daukagu, gobernuan egon edo oposizioan egon, danok elkarrekin egin beharko dugu. Horren ariketa edo horren adibide bat, edo eredu bat, azpimarratu nahiko nuke aukera ematen badiazu, Gipuzkoako Foru Aldundian noski hor Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista daude gobernuan, baina ikusita ere egoera zein zaila dan, ikusita krisi ekonomikoa zein larria izan dan, izurritearen ondorioz, guk Gipuzkoako Foru Aldundian mai politiko bat abian jarri dugu, mai politiko honetan alderdi politiko guztiek hartzen dute parte, batzar nagusietan ordezkaritza daukaten alderdi politiko guztiek, lanketa diskreto bat egiten ari gera, honen berri eman genuen abian jarri zenean, eta hor azpimarratu beharra daukadana da, alde batetik, gobernuak abian jarri dula mai politiko hori, hausnartzeko, ikasteko eta aldi berean proiektu batzu martxan jartzeko, jakinda gehiengo absolutua zeukala, alegia bere kasa egin zezakela, beraz hori gobernuaren ikuspegitik ona da, baina beste alde batetik ere oposizioak eskuzabaltasunez jardundu, izan ere mai politiko horretan ere parte hartzen duelako, eta beraz guztiok ekarpena egingo diogulako Gipuzkoari. Hori, bideo hori jorratzen hasita gaude, eta hor azpimarratu berret, alderdi politiko guztiek jarduten dutela erantzunkizunez jokatzen. Baina aliantzen esparruan lehentasunez alderdi sozialista izango da EIOTaren lagun. Lehentasuna izango da egonkortasuna edukitzea erakundeetan. Eta gero ikusiko da herritarren borondatea zein dan eta herritarren borondate hori jarraituko dugu. Galdetzen dizut, batzutan txispazo batzuk ere badaudelako, ez? Eta asteburu honetako elkarrizketetara begiratuta behintzat Bozendo taldeak ekarri ditu bi, bat Andueza jaunari, bestea Gasteizko alkategai Maider Etxebarriari, eta Andueza jaunak esaten zuen EIOTari begira, abentura subiranistarik ez. Sozialistak lagun gauzkaten gobernuak eta hori mantentzeko behintzat, abentura subiranistarik ez. Bat, eta bigarrena Maider Etxebarriak euskara gaiekin matrakarik ez zion. Orduan, EIOTaren ADN-era begiratuta, subiranismoa edo subirautza eta euskara gaiak hor agertzen dira, esan nahi dut, ez? Nik, holakoetan askotan gertatzen dena da, bakoitza bere lekua topatu nahi izaten duela, edo bere protagonismoa ere bilatu nahi izaten duela, eta hortik ateratzen dira askotan txespazoak, ez? Baina niri harrigarria egiten zait nola alderdi politiko bateko ordezkariak besteari leporatu diezaioken zerbait, ez? Edo esan, zure ideologia alde batera utzi zazu, eta zuk? Eta zer horrek, alderdi politiko denek daukagu ideologia, eta elkarrekin lan egiten dugunean, inola ere ez dugu gure ideologia alde batera uzten. Hori delako gure funtsa. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere ideologia ez du inola ere alde batera utziko, Alderdi Sozialistak bere ideologia alde batera uzten ez duen bezalaxe. Edozein kasutan, daukaten gauza ona da, bakoitza bere ideologia aukita, elkarrekin lan egiteko prestutasuna auki dutela, borondate auki dutela, eta gainera oso giro honean elkarrekin lan egiten ari dela. Hori da azpimarragarria dana, alegia. Bakoitza bere lekuan dago, bakoitzak bere ideologia dauka, horri ez dio inola ere bizkar ematen, gainontzeko alderdi politikoek ere ez, eta hala eta guztiz ere, elkarrekin, elkar ulertzeko gai dira, elkarrekin lan egiteko gai dira, herriari, edo kasu honetan Gipuzkoako lurraldeari ekarpen bat egiteko. Guk noski gure ideologiari eusten diogu, gainontzeko alderdi politikoek bereari eusten dioten bezalaxe. Errexago alderdi sozialistarekin elkar ulertzea, Bildurekin elkar ulertzea baino. Guk esango duguna da, momentu honetan Eusko Alderdi Jeltzalearen eta talde sozialistaren arteko elkarlana Gipuzkoako Foru Aldundian ona dala eta ekarpena egiten diola lurraldeari. Izurre eta Ukraina buruz ari gara hizketan, ez? Nola baitera aldagai horiek horregongo direlako hauteskunde hauetan, baina lehengo gai batzuk ere, eta aspaldian agian lehenengo lerroan egon ez direnak itzuli dira. Eta lehendakariak berak atzo Korsikan Aiatxion esan zuen, edo jarri zen behintzat, estatus berri bati begira, edo esaten behintzat Espainiak nazioanistasuna aitortu beharko lukela, eta oso modu agerikoan esan beharko lukela, bestelako estatu eredua plazaratu beharko lukela, eta hori asumitu beharko lukela. Kanpainako gaia izango da orain foru eta udal hauteskundeetan ere, agian, beste maila batean dirudien gaia izanagatik ere, estatus berriarena?
Baliteke kanpainan ere honen inguruan hitz egitea, baina honen inguruan hitz egiten ari gera duela denbora desente izan ere. Modu apalagoan hitz egiten da. Eta hain zuzen ere, modu apalagoan hitz egiten den denbora horretan, jaz irakurreta egiten duzunzuk, badirudi orain abertzaletasuna indartzen ari dela. Eta batzutan modu ozenagoan hitz egiten da, eta hor bestelako desgaztea asumatzen zaio abertzaletasunari. Horre egin dena da, Eusko Legebiltzarrean lantalde bat sortu zen, hain justu estatu politiko berriaren inguruan hausnarketa bat egiteko, eta horri dagokionez behar dirana da 3 elementu. Bat da oinarriak Eusko Legebiltzarreko lantalde horretan finkatu ziren, behar da borondatea, eta borondatea badago, Eusko Alderdi Jeltzaleak badu borondatea horretarako, eta behar dana da aukera. Eta aukera izan daiteke adibidez, Espainiako gobernuaren legegintzaldiaren amaieran edo hurrengo legegintzaldiaren hasieran horretarako aukera politikoa ere egon daiteke. Edozein kasutan bai esan beharra daukaguna da, ibilbide bat egin dela, eta hor oinarri horietan eta borondatea dena da lege egitasmo bat gizarteari helaraztea eta gizarteak bozkatzea eta horren herritarren borondatea zeinen jakitea hori da gu proposatzen dugun ariketa. Eta hori ez da oraingo kontua, horrek ja urte batzuk badaramatza eta horrekin jarraituko dugu lanean, baina berriro diot, oinarria behar da badago, borondatea behar da badaukagu eta gero behar dana da aukera, momentu politikoa aukeratu eta momentu politikoa iritsiko da eta hori gutxi ez balitz ere gogoratu behar dut Pedro Sánchezen gobernuarekin hori ere adostu zela, alegia Kataluniako eta Euskadiren gogoak maigainean jarriko ziala horien inguruan azterketa bat egiteko, beraz horretan ere badu zeregina Pedro Sánchezen gobernua konpromisoa badauka eta beraz horri ere erantzun berko dio eta Pedro Sánchezen gobernua noski bera bentsa sozialista da. EITB Fokusaren ingurumari hau pixkat alde batera utzita, aldundiko beste gai batzuetara etorriko gara. Ukrainako inbasioaren ari aurre egiteko, edo haren ondorio ekonomikoak nagusiki arintzeko, orain 2 hilabete, martxoaren 30 indarren jarri zituen foru aldundiak hainbat neurri, horren inguruko balantzerik badaukazu dagoeneko? Nik lehenengo esaneko nukena da, danok zenolako larritasunez edo zenolako kezkaz ikusten dugun Ukrainan gertatzen ari dena, Rusiaren inbasioa eta hor gure elkartasuna adierazi Ukrainako herriari. Hoi lehenengo gauza. Hortik aurrera, Gipuzkoako foru aldundiak zer egin duen horri dagokionez, hor daukaguna da, alde batetik krisi humanitario izugarria, okerrez balin banago, eta azkeneko datuak jakinda batzuk Ukrainiara itzultzen ari dira momentu honetan, baina 14 milioi herritar atera dira Ukrainatik. Atera dira edo mugitu dira lekuz, 8 milioiek jarraitzen dute Ukrainian bertan, baina lekuz aldatu dute, eta 6 dira Ukrainiatik atera dianak. Guk Gipuzkoan 1500 Ukrainiar ditugu erroldatuta, hau gertatu aurretik. Horretatik 700 bat Donostian. Datuak buruz esaten ez, hanka sartu dezaket, baina gutxi gora bera kopurua hori izango da. Alegia da, herri bat, edo bentsat, herritar batzuk badituzte Ukrainiak. Hor badago jende bat gurean bizi dana, eta gero oso lotura estua daukagu Txernobilekin. Haietako hango aur asko eta asko urtero etortzen dira Gipuzkoara, beraz badaukagu lotura berezi bat Ukrainako herriarekin. Zer egin dugu kasu honetan? 400 bat dira Gipuzkoara etorri dianak, Ukrainatik, 6 milioi herritar atera dira bertatik eta horietatik 400 bakarrik iritsi dira Gipuzkoara, asko eta asko loturak zituztenak, familia artekoak eta bar, eta horre egin deguna da, familia artera jundirenean noski horientzako Eusko Jaurlaritzarekin batera, ze horre erakunde arteko lan handi bat egin behar izan dugu, jakinda bakoitzak ze eskumen dituen eta jakinda bakoitzak ze aukera dauzkan, berehala iristen direnean, hezkuntza, osasuna, horren inguruan berehalako erantzun bat eman. Eta bestelakorik ez daukatenentzat, alegia etxe bizitzarik ez daukatenentzat, jarri ditugu lehentasunezko zerbitzuak. Gipuzkoako foru aldundiak adibidez aterpetxea jarri ditu beraien eskura, baina ez dira danak bete, alegia beharrak ez dira enbestekoak izan. Horretaz aparte, Txernobeletik etortzeko, autobus pare bat zegoen duela gutxi etortzekoa eta ez zuten topatzen, aurrak prest zeuden ateatzeko eta ez zuten topatzen inor haiek ekartzeko prest zegoenik, Gipuzkoako foru aldundiak garraio ordaindu du, baina ezin dira edozein modutara etorri. Horrek kontrol bat behar dut, Gipuzkoako foru aldundiak horren jarraipena egiten du, alegia aur horiek bakarrik etortzen direnean, ziur egon behar dugu aur horiek ondo egongo direla dauden etxeetan. Ezin ditugu
edonon utzi, badakigu jendearen borondatea beti oso ona izaten dela, eta badakigu Gipuzkoa gainera oso solidarioa dela, baina gerrak eztanda egin zuenean, edo enbasio hasi zenean, jendea herrietatik ateratzen hasi zenean, hor Amnistia Internazionalek esan zuen kontuetako bazan, kontu handiz ibili zaitezte, ze egoera hauek alegia momenturik okerrenean, gizakiaren alde onena ateatzen da, eta hori nabarmena da, jendea oso eskuzabala da, egoera honekiko, baina aldi beren jendearen alde txarrena ere ateatzen da, eta mafiak hasi zian. Orduan, handi jende ateatzen denean, jarraipen bat behar du, eta jarraipen bat merezi du bizi kalitate on bat eduki dezaten gure artean. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak Gizarte Politikako departamentutik horretan lanketa handia egiten du. Honea etortzen direnean, gurasorik gabe, horiek bizitza duin bat eukitzeko, ondo zainduta egoteko, eta horien jarraipen bat egiteko. Horretaz aparte, hori da krisi humanitarioari dagokionez, baina krisi ekonomikoa ere izan dugu, guk Ukrainia eta Rusiarekin Gipuzkoan behintzat esportazio eta importazioan alorrean ez dakoago hainbesteko mugimendurik, baina noski osagaietan, lehen materialetan eta hor gabezia handia daukagu eta enpresa asko eta asko egoera zaila bizitzen ari dira. Lehen sektorea nabarmen, zereala dalata, eta aldi beren ere garraiolariak. Eta hor hartu ditugun erabakiak izan dira batipat gure eskumenekoa diranak indartsuenak fiskalitatearen inguruan, alegia bezaren itzulketa, hor bai esango dut lehengo urtearekin alderatuta 80 milioi euro gehiago itzuli ditugula denbora baina lehenago hain justu likidezia behartutelako enpresek, eta gero ere garraiolarien kasuan gasoilaren prezioaren igoera dela eta lehen sektorearen kasuan zerealen prezio asko igo dalako, hor forfet bereziak ezarri ditugu fiskalitatearen arloan hain justu ekarpena egingo dietelakoan, eta baina horren daturik ez daukat, izan ere autonomoen zerga aitorpena egiteko eta PFS-aren zerga aitorpena egiteko ekainaren bukaeran izango da. Baina bai esan hor laguntzak ematen ari gerala, aldan gehiena, jakinda, esperientzia bat bageneukala COVID-aren garaikoa, eta hor Ogasuna eta Gipuzkoako Foru Aldundia gertu egon ziren, behartutelako likidezia eta behartutelako malgutasuna, eta hori da eskaini dieguna. Kontua da, testuingurua badiru dela ez dela ari asko aldatzen, zehatzo jakin genuen KPI aurreratuaren, inflazio aurreratuaren datua maiatzeko 8,7 da, eta ez hori bakarrik azpiko inflazioari begiratu da 5 bueltako da, 4,9, horrek erakusten du erregaien edo produktu freskoen, alegia oso aldakorrak izan ditzaketen prezioen, produktuen prezioen aldagaiak kenduta ere, 5 bueltako inflazioa badagoela. Koiunturazkoa denok uste espero genuen egoera bat egiturazkoa bihurtzen ari litekeela, hori ere argi ikusten da, eta zer egin, denagagian diputazioa begira, eroste almena jaisten ari delako, soldaten eguneratzean langileek ere, eztabaida badagoelako enpresarioekin edo zenbateraino ego behar diren soldatak, bestelako kalterik ere zorretzetaten, edo enpresen lehiakortasunan, edo orokorrean ekonomian bertan, ez? Zergen deflaktazioa hori egintzen esaterako, eroste almena mantentzeko tramoak ajuste bat egokitu, eroste almena mantentzeko zedin, ez da, 1,1 Olako bideren bat gehiago jorratuko du diputazioak? Gipuzkoako Foru Aldundiak behin eta berriz esan du, eta gainera horri eutxiko diogu, momentu honetan dauzkagu lehentasuna dira ekonomia eta dira gizarte gabesa. Eta hor Gipuzkoako Foru Aldundia beti gertu egongo da dituen eskumen guztiekin. Alegia, estutasun egoeran daudenei laguntza eskainiko die Gipuzkoako Foru Aldundiak, bai norbanakoi eta baita enpresei ere. Badakit inflazioa oso altu dagoela, eta horrek arazo larriak sortzen dituela hainbat eta hainbat etxetan. Horri begira, pentsatzen dudana da, hori ere egonkortuko dela, baina momentu hau eta egoera hau oso ziurgabetasunez betea dago, eta aldi berean ere kezka iturria handia da, baina ondo eusten ari gera. Datu makroak dira, ondo eusten ari gerala esaten dudan bakoitzean, beti gogoan daukat, ez dela kasu guztietan horrela izaten, alegia eustaten arabera langabezia 7%koa baldin bada, datua orokorrean ona da, baina horrek esan nahi du, oraindik ere badagoela jende bat langabezia egoeran dagoena. Eta naiz eta enpresen salmentak 2019arekin alderatuta, lehen osaten nuen bezala, 13,6 igo diran, datu makroa da, datu oso ona da, krisi aurreko egoerarekin alderatzen ari garalako,
daudelako, COVID-aren krisi aurreko egoerarekin alderatuta, baina badaude enpresak ere egoera larria pasatzen ari dianak. Beraz, horiekin ere sensible izan behar dugu. Eta horretan, gu malgutasuna eskaintzen dugu, ekonomiaren arloan diru laguntzak ematen ditugu, diru laguntzea emateaz aparte fiskalitatearen arlotik, lehen osaten bezala likidezia eta malgutasuna, eta gero norbanakoei begira, guk egitasmo asko daukagu mahai gainean jarrita, horrelako egoera larriei aurre egiteko. Nik bat azpimarratu nahiko nuke. Eta hau da justu lankidetzazko gobernantzaren ondorioz sortutako kontu bat. Eta da, guk momentu honetan hainbat proiektu estrategiko abian jarri ditugu, ez? Mugikortasun jasangarria edo inteligentea, aldi berenean ere zahartzaro osasungarria, zaintza berria eta horrelako asko eta asko. Eta bat badago bereziki kutxuna deguna Gipuzkoako Foru Aldundian da, eta da elkarrekin lanean. Zer da elkarrekin lanean? Da, gizarte babesik gabe dagoen pertsonentzat, alegia, bazterkeria egoeran daudenak, edo bazterkeria egoeran eror daitezken horiek, lanaren bidez, eta lanaren bidez, gizarteratzeko prozesu bada. Eta kasu horretan, jende asko dago Gipuzkoan, zoritxarrez. Eta hori da eskuartean daukagun erronka handi bat. Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarri du horrelako prozesu bat, eta lanbidea eskaintzen dio hainbat eta hainbat hiritarrei, lanbidea formakuntza eskaintzen die, Gipuzkoako gizarte antolatuarekin batera, Eusko Jaurlaritzarekin batera, lanbide horren adibide ere bada, formakuntza profesionalekin, eta gero akonpainamendu bat ematen die enpresetan lanean esartzeko. Horiek dira benetan behar ditugun egitasmoak. Horrelako lanketa bat egintzan bere garaian desgaitasun egoeran zauden hainbat eta hainbat lagunekin, horiek prozesu oso on bat eduki dute, badaude enpresa batzuk espreski horretarako sortu direnak eta Gipuzkoan zertan ari gera. Bain justu bazterkeria egoeran daudenak edo bazterkeria egoeran egon daitezkenak etorkizunean horientzako ere ekosistema bat sortzeko, enpresak sortzeko horiek formatu, horiek trebatu, horiek lanbidean jartzeko, horiek ere oparoa izan dezaten etorkizuna alegia. Datu makro horiek ez daitezen makro soilik izan, baizik eta danontzako... Baina hau, izatekotan ere epe luzen izango da, proiektu estrategiko moduan... Badaude batzuk lana topatu duten. Zerga aldaketarik ez da ongo epe laburrean gutxien daukaten horiei begira, eta esango dizu zergatik konsumoari lotuta nagusiki, baina badakit PFS-ari lotuta edo enpresei lotuta ere, euneko 20 inguru igo da dirubilketa Foru Ogasunean. Horren norbaitek ere eskali ezaioke ahalegin bat Foru Ogasunari, euneko 20 gehiago diru biltzen ari denez, gutxien daukaten horiei ere, eta eroste ahalmena galtzeko arriskuan dauden horiei ere, nolabait ere lasaitasun gehiago ematekoa. Nik esan beharra dauket, zerga bilketaren datu hori, euneko 20ko igoera hori dela azkeneko datua, baina hori oso ez egonkorra dala, alegia benetako irakurketa bat egiteko moduan egongo goera irailan bueltan. Oraindik oso goiz da, ze asko aldatzen dira, eta hartu ditugun erabakia fiskalitatearen alorrean itzulketak aurreratuz, malgutasuna eskainez alegia atzeratuz behaiek dituzten epeak eta bar, horiek ere ondorioak dituzte bilketetan. Beraz, oraingo datua ez da segurua. Izango da irailan. Irailan bueltan bai, galdera egiten badiazu orduan bai jakingo dugu benetan errenta kanpainaen ondorioz edo diru bilketan ondorioz zegoeratan gauden. Baina edozein kasutan, gu badakigu ekonomia indartsu dagoela eta horren ondorioz bai PFS-a eta bai sozietateen zergak ondorio onak izango dituztela, horrek esan nahi du lehenengo Gipuzkoa sendo dagoela, hori oso berri ona da. Horrek esan nahi du ere, dirubilketa ona denean erakundeak sendo egongo gerala dauden beharrei erantzuteko, eta hori da gure bete beharra, beraz, Gipuzkoarrei begira esango deguna da, egoera ekonomikoak ondo eusten dion neurrian, erakundeak ere sendo egongo dira dauden behar guztiei erantzuteko. Inflazioarena koiunturala da momentu honetan, koiunturala da egoera orokorrean, ziurgabetasun horretan igari egiten ikasi beharko dugu, eta egokitzen. Bai azpimarratu nahi nuke, Azpiazu sailburuak berak esan duen kontu bat ez, inflazio honekin kontu handiz ibili behar dugu, zergatik, segun eta zera baki hartzen dugun, inflazioaren zurrunbilo batean sartu gaitezkelako, eta etorkizunari begira egoera okertu daitekelako. Beraz, momentu honetan, hartu behar ditugu erabakiak, eta jarri behar ditugu egitasmoak mai gainen laguntzeko, eta horretan dago Gipuzkoako Foru Aldundia, egoera traketxean dauden autonomo,
lehen sektore, enpresa, norbanako laguntzen diegu, egoera horri eusteko, eta sendo gauden bitartean, etorkizunera begira ere, bide horretatik jarraituko dugu. Bukatzeko, Mendoza Andrea, gobernantza diputatuarei galdera, neurri batean, gobernantza gaiez, edo bintzat batzar nagusietan gertatzen den horretaz Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemosen bozeramailea Gasteizko ganberan, entzun. Elkarlana egiteko, auzolana egiteko, bi partetatik izan behar da borondatea. Zenbat arau edo zenbait erresoluzio onartu dira, bere erakundean, oposiziotik abiatuta. Ze oposiziorenak diren ekimen araugileak zenbait gauzatu dira bere erakundean. Eta labur erantzuteko eskatu behar dizut, denbora zere larrexan margabit. Bai, nik Mireni esango niokena da, gure erakundean ez dira eztabaidatzen arauak, hori batzar nagusietan gertatzen da. Gure erakundea exekutiboa da, baina bai esango dudana da, Gipuzkoako Foru Aldundiak lehen azpimarratu dudan bezala, gainontzeko alderdi politikoekin sekulako lanketa daukela, mahai politikoa abian jarri du, eta horretaz gainere, krisiak eztanda egin zuenean, adibidez, COVID-aren kontu honekin, lehenengo momentutik lankidetza aukizuen gainontzeko alderdi politikoekin, gaina Neronek egiten nuen lanketa hori, alegia telefonoa beti irekita zegoen, bi norabidetan, berai deitu, nahi deitu, ikusita zegoera zan elkarrekin lan egiteko eta genuzkan zalantzak elkarrekin despejatzeko. Horretaz gainere, lankidetazko gobernantza daukagu abian, ez bakarrik gainontzeko alderdi politikoekin, gainontzeko erakundeekin, alderdi politiko desberdinetako erakundeekin, eta hor, ez da soilik gure jarrera, Gipuzkoako Foru Aldundiaren soilik, honetan ere azpimarratu nahiko nuke gainontzeko alderdi politikoek daukaten borondatea elkarrekin lan egiteko. Beraz, guztion talentua edo dela esango nuke, edozein kasutan hori bai azpimarratu nahi. Ez da gure kontua bakarrik, baizik eta gainontzeko alderdi politikoak ere lanketa hori egiten ari dira eta eskuzabaltasun hori azpimarratu nahiko nuke gaurkoan. Lankidetzazko gobernantza burutzen ari gera danon artean. Eta bukatzeko, etxeko lana, Unai Ugaldebiar gurean, Nafarroko Parlamentoaren presidentea. Alderdikidea duzu, berez ez dakit galdera gaiztoa izango gote, baina galdera gaiztoak ere egin ditezke. Ez dago galdera gaiztorik, Mirenek ez dit egin, eta nik Unairi ere ez dio galdera gaiztorik egingo. Nik badaukate kezka bat nagusiki Nafarroan, eta kasu honetan Unairi galdetuko niokena da, nola ikusten duen euskararen egoera Nafarroan, eta nola bere etorkizuna. Hoxe da, luzatuko nioken galdera. Tira, ez da galdera txikia gainera. Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiaren gobernantza diputatua, eta gainera, bozeramailea estimatua dago, Euskal Telebistara etorri zanatik. Eskerrik asko, zuei. 10:12 minutu etortzeko Jaun Andreok aurrera egingo dugu, eguneko ahotsak eta irudiei begira jartzen gara, tenoren honetan, eta